ordizin lantegik. Orduan gaur baino gehiago zen industria. Ba, hemen nik esatu nitsunak, ba, gehien hazien mueble fabrikak. Agotzerik, osea, mueble fabrikea, asko zehon. Dozer erdi bat agotzeri bat zeren. Jende gutxikin, iba, sortzi, amarra, bai, taller bakutzien, baina agotzeri asko zehon. Beran zeren bi, muebles mundu bate, mueble San Jose. Eta gero hemen urkal urdanetan leukona, beste muebleri bat. Gero zehon, muebles esposito, hori zeren zea biden, kanposanta biden. Etxeberria, Lerrizuete, Leunda, San Jose, Agirre Zabala, Esposito. Gero sortu zen geroxio, oain Agirre Zabala, badare, muebles ordizia, horik. Hemen ziren, ba, principalenak, kutsilleri esatzen zituen, buena, kutsilleri, Kutsarak, tenedorek, kutsilok, kazuelak, ziambrerak, jolako gozak, gero zaldi behar juntzen. Gero baskuleri bat zen, zean San Bartolomen, baskuleri handi zen, baskulak egiten zituen. Baskuleri, hemen baskulak egiten ziren, balantzak, eta oire jontzen, ba, hor bilore alden, taller txiki bat, eta gero San Bartolomen nintzuen, taller handi bat. Gero frakasatu nintzen da, itxintza baino. Eta gero zehatzien, Martin Gaztainaganekoa. Hamasei urte ginaz kalde eri hartu nintzen. Gaztaina kalde eri. Urduan karburu gine zea egiten zen. Karburu gine eta ikatzak gine zuein. Eta ba, arrekin behotzen zen burni eta porrak egin jotz. Gue, ari ematen zitzaion bere forma. Iruro eta, ia, iruro eta mar laune hau behin. Hoi ezin principalenak, ondik pilor eta jego ondik hasi bezaren, eta gero txon torri ziren, orduan jau egite zen, baina familiarra bakarri, zazpio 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 nahi ziren da egin hartin egite zen, ziren apriatu bat ere. Bilore ere, ustet denda txiki baten hasi mentzien, jau jakiten, eta gero bidaz, zintzuen, gero itxintzen, baina oire ikusitan hau, ahonditzen ikusitan hau. Bilore, jaboi fabrika, gero zaldi behar juntzen. Kartonak ez nadal. Ba, imprenta, bonboiak eta kajak sartzeko oso kolorinetako poliak itxezien da. Ezeri eta eskutan, forrau, gainezko, osea, adornue ipini. Eta gero, enpresa eta bialduko zituen, onun itxen dituen bonboiak hori. Gero beste bat egiten zen Marquez, hor egiten ziren sobrek eta egiten ziren. Gero hemen Aralar bi imprentak, Aralar da horiek. Gero ziren bat, umeko txek, karzeria modelo. Guain etxe daren, dana etxekin die. Fabrika, klaro, erritik kanpoa ziren fabrikak. Gero fabrika hondie, hori bakizu. Ferrokarriles. Fabrika hondie. Zeni beti zautu nuka. Baina, iru mila eta lau mila lan egitezen orduan, Guain baina hori asko ze lan gire gehiago zenen kafen. Eta lau mila, oso zaten zen, iru mila eta. Eskulana, dana eskuzin behar. Dana. Ni hasi zinen kafen, mila eta behar zireun, da berreta sortzen. Ni nintzen mekaniko montador. Lehen bizi jarri nintzen, jo nintzen lokomotoratan. Trenak lokomotora hondi horietan. Aitzen ginen, ba, da, tio, ni haitu nintzen autobusek ingin jutzen bolera baten, gero itxen ginen jutzen, ba, beste tren batzuk, esate bateako jente ajuten den, zeak, bagoiaitakok, holagoetan ebil nintzen. Kafa, gehiena horretza, hor, hor gehienak hor itxezuen lana. Kapotera, ez izan, ahi, derdeka asko, ja, ni saltzeako, kapotera asko, lehen diketorita. Baina nix hartuta gero esan zen, de 50, 60 garai hortan horretortzen ziren, bueno. Baleta eurrezko batekin etortzen ziren, da sartzen ziren hemen, el Hotel Continental ez zion, Elizondo zion, emakume bat ez ziren, sartu ziren, oia, papilo, oita marro, Cristo, nero, tegiz, bueno. Jende asko etorri zen hortun.